Mundu osoko milioika pertsonen antzera, Idoia Mujikak COVID-a izan zuen 2020an. Enitzen ospitalizatu, bai? Baina egonitzen oian muskulotako eta buruko min handiekin. Osea, kalenturik eta ez, baina muskular, osea, gripe fuerte bat bazenduke bezala, eta burue, txikitu berren, pasatu nun horrela. Horrela egonitzen aurrena 10 bat egun, hola gaizki, ezin oiati jeiki, eta gero sintomak eman zuen pasatu zirela, eta gero handikan 3 egunea berriro dan etorri zitzaiten. Eta gaur arte. Todos los días tiene? Sí, todos los días. Ordutik, bere bizitzaren muinean mina dago. Y me han hecho radiografía. Muskularra da hanketatik hasi eta lepoaino, besoak, muskular mina handiak. Zutik egotea 5-10 minutu niretzako da izugarri, porque ja denbora hori zuti balin banau, ja hanketan indarri gabe gelditzen naiz, eta ja eseri egin beharra dakat. Nagontokian lurrean eseri beharra dakat, porque hanka gehatzen zaizkit indarri gabe. Gero baita ere buruko min handiak, eta behin baino gehiotan jun behar izan dut urgentzita buruko minakin, eta azkenean morfina eman beharra dakate, porque ez dago nola kendu buruko mina. Idoiak deskribatzen dituen sintomak ohikoak dira COVID luzea duten pertsonetan. Arazo kognitiboak, kontzentraziokoak eta memoriakoak ere aipatzen ditu. Basurtuko ospitaleko COVID luzearen unitatera iristen diren pertsonen erretratu tipikoa da. Unitate hori da hain zuzen Euskal Osasun Sisteman gaitz honetarako dagoen unitate espezifiko bakarra. Neurologia sailak koordinatzen du Arabako eta Gipuzkoako eremuekin batera. Arreta arlo bakoitzean erreferentziazko pertsona bat dago eta berak bideratzen ditu pazienteak unitatera aurrez zehaztutako irizpide batzuen arabera. Funtsean, irizpidea da COVID-ak utzitako sintoma iraunkorrak izatea eta pazientearen bizitzan oso eragin handia izatea. 11 hilabete igaro dira, 2025ko martxoan COVID luzearen unitatea ireki zenetik, eta dagoeneko 100 pertsona baino gehiago hartatu dituzte bertan. Espero genuena ikusten ari gara. Hau da, pazienten 180 baino gehiago emakumeak direla eta COVID-aren ondorengo gaixotasun iraunkorra dutela. Neke handi eta kronikoa, arazo kognitiboak eta halakoak aipatzen dituzte. Argi eta garbi ikusten ari gara, eta hala espero genuen. COVID iraunkorraren diagnostikoa funtsean klinikoa da. Ez baitago biomarkatzaile espezifikorik, ez da proba diagnostiko erabakigarririk ere. 2 dira diagnostikorako oinarriak. Baieztatutako SARS-CoV-2aren infekzio baten ondoren sintoma iraunkorrak izatea, eta sintoma horiek eman ditzaketen beste patologia batzuk baztertzea. Diagnostikatzeko proba zuzenik ez egoteak, kasu batzuetan gaixotasuna gutxiestea ekarri du. Horregatik, komunitate zientifikoak azpimarratu du, garrantzitsua dela diagnostikorako tresna objektiboak eta irizpide estandarizatuak garatzea. Basurtun diziplina anitzeko ikuspegi batetik heltzen diote terapiari. Arreta medikoa, errehabilitazio fisikoaren eta arnasketaren lanketaren bidez, eta laguntza psikologikoa eta etengabeko jarraipena uztartuz. Hainbat zerbitzurekin egiten dugu lan eta hortik diziplinartekotasuna. Batzuekin beste batzuekin baino gehiago. Adibidez, orain, unitatea planteatuta dugun bezala egonda, hasieran askoz ere zentzu handiagoa zuen lankidetzan aritzeak, adibidez, arnas zerbitzuekin, hasieran askoz ere arnasketa arazo gehiago baitzeuden. Orain, ordea, gehiago gaude rehabilitazioarekin, psikiatriarekin, psikologiarekin, kardiologiarekin. Horrelako espezialitateek laguntzen gaituzte. Gaurkoa, Idoia Mujikak Basurtuko unitatean izan duen bigarren bisita izan da. Gustura irten da, bai gaurko bisitan eta baita aurrekoan ere.
esperantza bat, bai, da, beste pauso bat, ez, nire 5 urteko bide hontan, medikuak, internistak, neurologo, eta, niretzat unitate hau da, nik uste gehientsunoa bezala, esperantza bat dakator, ez, unitate hontan. Eta etxera, etxera gusto jo nitzen, bai, porque ikusi nitzen oso ondo ulertuta, eta ikusi diot medikuai, ikasteko eta gauzak egiteko gogoakin, ez, dala oso garrantzitsua. Basurtuko ospitalean ikertzen ari dira COVID luzea duten pazienteen arreta hobetzen saiatzeko. 2025an oso fase aurreratuan dagoen entsegu kliniko bat abiatu zuten. Garuneko estimulazio elektriko ez inbaditzailea aplikatzean datza, saioak errepikatuz. Saiakuntzaren helburua, pazienteen sintomak hobetzen diren ikustea da. Esta es una terapia que no está demostrada. Terapia honen eraginkortasuna ez dago frogatuta. Bestela, ez genuke esango ikerketa bat denik. Diseinu akademiko eta zientifiko batekin egiten ari gara ondorio argiak ateratzeko amaieran. Eta horrek esan nahi du pazienteek ez dakitela estimulazioa jasotzen ari diren ala ez. Gero, tratamendua jaso ez dutenak beste taldera pasatzen ditugu, denek aukera berdinak izan ditzaten. Horrela jakingo dugu etorkizunean horrelako tratamenduak ematean merezi duen ala ez. Llegar a una conclusión de si merece la pena hacer este tipo de tratamientos o no. Bai, hola, argi txiki bat bezala, ez, iluntasun guzti hontan, porque azkenen sentitzen zea, gea, danok, nidazkat 52 urte, gaztea naiz. Eta zuk gorputza sentitzen duzu 80 urte bazen euska bezala, Eta hori oso gogorra da. Orduan, argi txiki hori esperantza da.